gazteon problematika, gazteon nahiak eta biharrak, iritziak eta proiektuak ez dira instituzioetatik kontutan hartuak izan. Gazteoi etorkizuneko herritar gisa egiten zaigu erreferentzia alako esparrutatik. Gaur eta orain kontutan hartu gabe. Instituzioetan baina gure bizitzen gaineko erabakiak hartzen ditue. Gure iritzia eta gu geu kontuan hartu gabe. Horrek aldatu behar du, eta guge aldaketa hori ahalbidetzeko giltza. Instituzioa gure bizitza baldintzatzen duen entitate izatetik gure beharretan nahiak asetzeko tresna izatera igaro behar dute. Horretarako baina gugeok modu zuzenean eragitea ezinbestekoa da. Kalian gure aldarrikapenak entzunaraziz, boska emanez, eta zerrendan goazen gaztiok, gaztio nitzatera bakia esparru guztietara eramanez. EH Bilduko zerrenda gaztez beteitugu. EH Bildu bera gaztion tresna izan dadin. EH Bildu bera aldaketan da freskotasunan aldeko boska izan dadin.